Ba, joko bat egingo du. Irabaziko zaituztegu! Bumero geroago! Izindu zaitezte, azalduko dut. Makillaje aizkoa doa. Borrokaz doa. Trapakazoa doa. Ez, joko altxoraren bila joan behar zarete. Pistak zerriz eskolatik. Zer pista? Mapa bat emango dizuet, baina talde bakoitzari desberdina. Baina denok altxorara eramango zaituzte. Begira ze opari ederra. Lasai, hemen dago errealitateko altxorra.